3 hilabeteko baino gehiago gelditzen dira oraindik, baina sarek deialdia luzatu du jada. Hurrengo urteko urtarrilaren 11an Bilboko kaleetan preso nauzia behin betiko gainditzeko aldarrikapena egingo du. Hauxe izango da urtengo mezu nagusia. Bego Atxak eta Joseba Azkarragak laburbildu dutenez, sarearen beste kide batzuk lagunduta. Eta behin betiko zer zehazki, 3 bakea, konponbidea eta elkarbizitza. Zaren lanean segituko dugu agertoki hori lortzeko eta bake justuaz hitz egiten oraindik ikusten ez diguten korapiloak askatzen lagunduko dugu hemendik aurrera ere, lehen bezala. Askatasunean eta bestearekiko begirunez bizi eta jarduteak elkartzen dituzte elkarbizitza eta behin betiko bakea. Datorren urtarrilaren 11an beraz, Bilboko kaleak euskal gizarteak guztioi eskatzen digunaren adierazpen argia izango dira. Ordua da, behin betiko, konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren unea da. EAJ eta EH Bilduk erabakitzeko eskubidearen aldeko mozioak aurkeztu dituzte gaur Gipuzkoako batzar nagusietan. Bi alderdien proposamenek Espainiako estatuarekin dagoen harremana aldatzeko beharra azpimarratu dute eta mozioak aurrera atera dira eguerdian eginiko botazioetan. EAJak eta EH Bilduren aldeko eta 19 botoi esker. Gaur, indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko inatekela. Subjektu politikoa izan behar dugulako, demos herria garendaren aitortza alegia. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena, eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabat. 1.500.000 herritarrek utzi dituzte beren etxeak Israelgo armadak azken egunetan Libanon egin dituen erasoen ondorioz. Zifra horren berri eman du bart Libanoko atzerri ministroak New Yorken nazioarteko bakearen aldeko Carnegie Funtsak antolaturiko agerraldi batean. Israelgo armadak ia 600 herritar hil ditu azken 2 egunetan Libanon egindako erasoetan Libanoko osasun ministerioaren arabera. Tel Avivek Beiruten eta ekialdeko Beka Aranean osatu ditu eraso horietako batzuk, baina batez ere herrialdearen hegoaldeko guneak bonbaratu ditu. 10 urtetik gora agertokietatik aparte izan ondotik itzulera iragarri du Bizardunak musika taldeak ustekabean. Azken iraina izeneko bira dute 2025ko udaberrian. Gaztelaniaz ere eman diote izena eta honela dio erdarazkoak zehazki. Hasta que nos canceléis. Euskaraz kantzelatzen gaituzten arte Instagram sare sozialeko kontu bat sortu eta haren bitartez eman dute notizia kideek. Ongi etorri guztioi, Gipuzkoako batzar nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu dute mozioa. Bertan bi taldeek diote Espainiako estatuarekin beste harreman mota bat izan behar dela aldebikotasunean oinarritua eta bertako erakundeek hartuko dituzten erabakiak adostutako sistema baten bidez bermatu behar direla. Bi mozioak aurrera irten dira EAJ eta EH Bilduren 39 botoei esker. Gipuzkoako batzar nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu dute mozioa. Bada bi talde hauen 39 bozkekin Gipuzkoako batzar nagusiek Aldundiari eskatu diote Euskal Autogobernu eguneratzea eta Espainiar estatuarekiko harreman politikoa berritzea. Elkarrekin Gipuzkoa abstenitu eginda eta PSek eta PPek aurka egin dute.
Testuinguru horretan EH Bilduk eskatu du Aldundiak Batzar Nagusi mandatu irmo jaso eta bere gain hartzea, eta irekiko den estatus berriaren eztabaidan erabakitze eskubidan zentralitatea aitortzea. Gaur indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. EAJak dio aske eta demokratikoa behar dela etorkizun politikoa. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko ginatekela. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. Ildo horretan Elkarrekin Gipuzkoa erabakitzeko eskubidaren alde agertu da, baina eztabaida beste foro baten egin behar dela dio, sakonago aztertuz, horregatik abstenitu da. Orduan, nola bozkatu daiteke, nola erdibitu daiteke, pleno berean, bi mozio, bata gauza bat defendatzen duena eta hurrengoa hori baztertu eta beste gauza bat eskatzen baldin badu. Gainontzeko taldeek ez dituzte moziook onartu, popularrek argudiatu dute Euskal Herria bat ez duela Gipuzkoak osatzen. Gamboa jauna, ez gara herri bat. No somos un pueblo vasco. Somos 3 pueblos que juntos conformamos la Euskadi actual plural. 3 o si quieren, 7, si quieren hablar de una Euskal Herria. Sozialistak berriz etorkizunean estatutu berri bat adostaren alde daude, baina estatus berririk ez dute nahi. Estatuto sí, nuevo estatuto también a futuro, nuevo estatus no. Bizkaiko lurraldearen gaur egungo egoera sozioekonomikoari errepaso luze zabala eman dio Elixabete Etxanobe Aldun nagusiak gaur Gernikako juntetxean egindako Batzar Nagusien politika orokorreko osoko bilkuran. Bertan berretsi du Etxanobek haren foru gobernuak Urdaibaiko Guggenheim proiektuaren aldeko egitasmoarekin jarraituko duela eta egiten dena ez dela busturiarren kalterako izango mesederako baizik. Erantsi du natura babestuz egingo dela kultur proiektu hori. Las líneas rojas de la protección del entorno natural. Gurutze jantzi omendu zuten atzo Urnietan Guardia Zibilaren eskuetan zegoela hil zenaren 31. urteurrenean ekitaldia Iarizor elkarteak antolatu zuen eta bertan estatuko biktimen aitortzarako eskaerak egiteko epea berriz ere irekitzeko galdegin zuen talde horretako kide den Pilar Garaialdek. Gurutze jantzi gerategi, erail zutenetik, 31 urte betetzen diren egun honetan, oraindik bere heriotzari buruzko bertsio ofizialak argitu gabeko galderez eta itzalez josita dirau. Gurutze jantziren oroimenetik, osatu berri den Eusko Jaurlaritzaren gana jo nahi dugu. Mezu xume, baina garrantzitsu bat helarazteko. Espero dugu, legegintzaldi hau, aitortzaren legegintzaldia izatea. Eta horretarako premiazkoa da, hainbat gai martxan jartzea luzamendu gehiagorik gabe. Hala nola, 12/2016 aitortza legearen eskaera berria izapidetzei epe berri bat zabaltzea, legea bera garatzeari ekitea eta erreparazio neurriak parekatzea, Estatuaren indarkeriaren biktimen egunaren oroitzapena urteko egutegian finkatzea. Era berean, jakinarazi nahi dugu, Egiarizor Fundazioak eskaerak biltzeko dinamika berri bat abiatuko duela. Aitortza eta erreparaziorako euskal legea berriro irekitzen laguntzeko. Izan ere, lege horretarako sarbidea itxita denbora gehiagoan egonda, irekita egon dela baino. Aitzakarik jarri ezin zaion kontu prepolitikoa da. Aitortzaren garaia da. Eskerrik asko.
Eta aipatzeko da aurreko hauteskundetan lortutako ordezkaritza errespetatu gabe, EAJak eta PSek gogoraren zuzendaritzako 5 kide independentetatik 4 bereganatu dituztela eta kanpoan utzi dutela Pilar Garaialde, estatu terrorismoaren biktima. Entzun berri duguna, erabakia dela eta EH Bilduk institutuan duen presentzia birplanteatuko du eta gai zadatu Sarek 2025ko urtarrilaren 11an antolatuko duen manifestaziorako deialdia egin du gaur goizean Bilbon. Agerraldian izan da Xabi Alo. Urtarrilaren 11arako deitu du Sarek urteroko manifestazio nazionala, behin betiko bakea konponbidea elkarbizitza lelopean Bilbon izango da hitzordua eta Sareko bozeramaileek adierazi dutenez, euskal gatazka politikoaren zenbait ondorio konponduta daude dagoeneko, baina beste batzuek oraindik oinazea eta bidegabekeria eragiten jarraitzen dute. Urteroko hitzorduaren berri eman du Sarek Bilbon egin duen agerraldian, urtarrilaren 11arako manifestazio nazionala deitu du Bilbon, behin betiko bakea konponbidea elkarbizitza lelopean. Datorren urtarrilaren 11an beraz, Bilboko kaleak euskal gizarteak guztioi eskatzen digunaren adierazpen argia izango dira. Ordua da, behin betiko konponbidearen, bakearen eta elkarbizitzaren unea da. Zentzu horretan Sarek nabarmendu du, aurrerantzean ere jarraituko duela konponbide bat erdiesten, Euskal Herrian izandako indarkeria eta sufrimendu urteak eta gero. Prozesu honetan premiazkoa da orain, behin betiko irtenbide justua ematea euskal preso, erbesteratu eta deportatuen gaiari. Bai eta tratamendu justu ere indarkeriaren biktima guztiei. Behin betiko konponbidea lortze aldera, arazo batzuk konpontzeke daudela adierazi dute. Arazotako batzuetako soluzioak aurkitu dira. Gatazka luze honen beste ondorio batzuek aldiz, oinazea eta bidegabekeria eragiten dituzte oraindik ere. Ondorio horien artean nagusietako bat da euskal presoei ezartzen zaizkien salbuespenak. Haien eskubideak urratzen segitzen dutenak alegia. Eta desagertu zenetik 6 urte igaro badira ere. Preso eta erbesteratuen auzian elkarbizitza sendoa eraikitzeko deia egin dute eta gaineratu dute garaia dela bizitako konfrontazioaren emaitza diren bidegabekeriazko egoerak gainditzeko. Zaren lanean segituko dugu agertoki hori lortzeko eta bake justuaz hitz egiten oraindik usten ez diguten korapiloak askatzen lagunduko dugu hemendik aurrera ere, lehen bezala. Askatasunean eta bestearekiko begirunez bizi eta jarduteak elkartzen dituzte elkarbizitza eta behin betiko bakea. Azkenik esan dutenez, hori lortzea guztion helburua da, giza eskubidez ari garelako. Donostiako zinemaldiragoa zekine konta eguzu. Donostiako zinemaldiak emakumezkoen izena-bizena josten segitzen du alfombra gorrian. Elena Iruretak jaso du euskal zinegintzaren garaikur nagusia, ez dugu ahaztuko baina Edurne Azkaratek euskal aktoren batasunak emandako sustapen saria ere jaso duela, besteak beste Irati filmean egindako lanagatik, bide horretan gala ikusgarria eta euskal zinemagintzaren auspoa bart gauekoa. Eta ez da erreza eta gogoeta asko egin ditugu elkarrekin jakiteko zer esan nahi zuen gaur gu hemen egoteak eta honetaz hitz egiteak, zinema jaialdi batean eta oso garrantzitsua da eta espazioak handitu egin behar dira, nik uste elkarrizketa oso garrantzitsua dela zinema munduan, euskal zineman izan behar duguna, nola sortu ekoizpen feministagoak, eta bai, garrantzitsua da gaurko eguna, ospatzea ere bai, bagaudela, bagarela, ez? Hemen elkarteak bultzatutako argazki honen bitartez ere bai, askotan entzun izan dugulako ez ginela nahikoa, ez? Eta orain bai, urtero argazki honekin erakusten dugu bagaudela, eta sortu den elkarrizketaren bitartez ere baditugula gauzak beste modu batera egiteko behintzat borondatea badugula. Bueno, uste dut egoera oso konplexua dela eta ezin daitekela laburbildu, ez? Aurrera pausoak ematen ari gara, bai leku askotan, baina kontekstu orokorra ikusten badugu aurrera pausoak oso txikiak dira, ez? Eta ematen du arrakasta kasu partikularrengatik eraldatzen ari garela industria bat eta nik uste zentzu horretan
lasa joan behar garela eta esan behar dugula lanean gabiltzala, baina batez ere lan asko dagoela egiteko aspektu guztietan, ze errealitate erakusten diren pelikuletan, emakumeen parte hartzea mota guztietako pelikuletan, aurrekontuak, batez ere nik esango nukena da bagabiltzala, baina bidea oso luzea dela eta behar dugula jente gehiago, batez ere gizonak behar ditugula, zinezteko beraientzat ere hobea izango dela zinemagintza anitzago bat, emakumeek lekua duten zinemagintza eta emakumeen historioak lekua duten zinemagintza. Oso bakarrik sentitzen naiz, eta emakume gazte asko hurbiltzen zaizkit, esaten egin nahi dituztela pelikulak, unibertsitatean daudenean edo zinema ikasketak egiten, orduan badago hor gabezia bat bide horretan eta abiadura bat oso motela hori eraldatzeko, gizonek egiten badituzte 4-5 fikzio euskaraz urtean, emakumeok egiten dugu bat 4 urtero. Eta zifrak zentzu horretan hizkuntza sartzen badugu eragiketan konturatzen zara euskararen kasuan, euskarazko zinemagintzaren kasuan, oraindik ere zailagoa dela eta portzentaiak oraindik ere daudela oso urrun beste hizkuntza hegemonikoagoetan egiten den zinema kontutan hartzen badugu. Gogoeta hori etorri da diru laguntzetako puntuen arira, eta egiten da beti irakurketa bat ze puntu diran akzio positiboak emakumeak zinemara ekartzeko, eta daude diru laguntzan arabera 10 puntu, 15 puntu, 20 puntu jolasten dutenak edo egiten dutenak horren alde, emakumearen parte hartzeko, eta jarri da arreta asko horretan, eta ze eragin negatibo dituen, gizonengan eta beraien ibilbidean, baina esan nahi nuena da begiratu behar dela araua osotasunean, ez dira begiratu behar 15 puntu horiek edo 10 puntu horiek, baizik eta 100 puntu horiek, eta zer dagoen atzean, adibidez, festivaletako ibilbidea asko baloratzen da, eta dira 5 puntu, eta badakigu, zinema jaialdietan, A kategoriako zinema jaialdietan eta sekzio ofizialetan emakumeen parte hartzea askoz txikiagoa dela. Horrek ja esaten du, araua kontutan hartzen badugu, emakume gutxiagok izango dituztela puntu horiek. Baloratzen dare plataforma batek egiten duenean apustua zure lanarengatik. Orduan, plataformek ere badaukate historial bat emakumeen proiektu oso gutxi aurrera eramateko. Orduan, nik uste egin behar dela irakurketa orokarrago bat, ikuspegi feministatik, baina ez puntu guztiena, eta diru laguntza guztiak irakurri eta ikusi, batzutan egia da ni orain konturatu naizela, gauza hori, eta arauak hor daramatza pioa denbora, baina batzutan konturatzen zelako inpaktua izan dezaken proiektu batean, eta batzutan esan nahi du egingo duzun pelikula edo ez. Kontatugun errealitate honetan beste mota bateko espazioak sortu genuen proiektu bat, ditzen dela Etxe Betea, eta bertan egiten ditugu 2 erresidentzia artistiko edo 2 proiektu. Bata da Gela bat Norberarena, eta bertan daukagu erresidentzia bat euskaraz, beste bat gaztelaniaz, eta gero ditugu elkarrekin sortzen deitzenen 2 talde. Eta hauek elkartzen dira hilabetero, beraien proiektuak elkarrekin elkarbanatzeko eta aurrera egiteko, dira batzar moduko batzuk. Guzti hau Bilbon gertatzen da, eta da gure modua edo eskaintzeko espazio bat zinema egiteko beste modu batzuk pentsatzeko eta askatasunez sortzeko emakumeentzako da. Eta hemendik gonbitea luzatu nahi nuke euskaraz sortu nahi duten emakumeei beraien proiektuak aurkezteko, asmoa badelako aldugun neinean emakumeak eta euskara bultzatzea erresidentzia artistikonen bitartez. Zer ikusten dudan kanpotik, zer ikusten dudan barrutik. Orain, datorren astean hasten naiz filmatzen, film labur bat, Bilbon, Otzarkoagako emakume ijitoekin,
oso ederra, asko ikasten ari naiz, eta gogotsu nago, grabaketarako. Bestalde daukat beste dokumental luzen metrai bat amaitzen gabiltza, eta Yerma, nire hirugarren pelikula luzea izango dena, euskaraz hau ere bai, idazten ari gara. Nazioarteko izarrak, Euskal Herriko izarrak, alfombra gorriak asko du oraindik ere emateko, datorren asteburura bidean, oraindik ere sari emateak, garaikurrak eta besteak beste sari bereziak izango direlako, Urrezko Maskorra sail ofizialeko filme garailarena ahantzi gabe. Bide horretan, Kate Blanchett, Elena Irureta eta beste hainbat aktoreren izena-bizenak lehen lerroan izan ditugu, gaur honezkero hondartzan korrika ikusiko ez dugun Pamela Anderson bera heldu da Donostiara eta argi bere sail autobiografikoa ospe handikoa izan ostean filme bat eskuartean datorrelako Anderson aktorea. Eta bide horretan oraindik ere esandakoa izar asko, alfombra gorri dezente eta gau giroa noski baietz Donostiako zinemaldian datorren larunbata gaua bitarte. Mila eskerrekin atorra sagasti, gaizaldatuko dugu orain, basogintzara gaietara goaz, basogintza intentsibotik estentxiborako bidea eraiki izan dabil Tantai kooperatiba Euskal Herriko hainbat eremutan bertako zuhaitzak landatu eta kanpokoak alde batera utziz. Beren proiektuari buruz hizketan aritu ziren atzo gure Berria Maile Udane Arbeorekin. Euskal Herrian zenbat baso ditugu eta horietatik zenbat zaintzen dira. Horretarako Tantai baso jabe kooperatiba dugu, basogintza eredu intentsibotik estensibora pasatza proposatzen duena, ekosistema zerbitzu osoagoak bermatze bilatzen duena, bertako zuhaitzak landatuz eta kanpokoak baztertuz. Horretarako berekin izan gara Markel Arriola Bengoarekin. Euskal Herrian zenbat baso ditugu. Horietatik gehiengo utzita daude eta gutxi batzu dira zainduta daudenak. Horretan dihardu Tantai baso jabe kooperatibak basogintza eredu iraunkorragoa sustatuz. 2018an hasi gitzen, errez kooperatiba moduen, eta 3 ildo nagusi jorratzen hasi gitzen. Ikerketa, basoen kudeaketa eta hezkuntza. Hasieratik ikuspuntu kritiko batetik, gaur egungo basogintza ereduen inertziekiko, eta apurka formatzen joan gitzen, bestelako basogintza ereduetan, eta gaur-gaurkoz, errezen bidez eta Tantai baso jabe kooperatiban bidez, dauko helburue egungo basogintza eredue transformatzeko. Eredu desberdinek daukogu Europan, aspalditzik lanien dabiltzenak, eta horrek ekartzen gabitze Euskal Herrire eta praktika jarten baso publiko zein pribatuetan. Azkenengo 100 urtietan, batez be Gipuzkoa eta Bizkaian garatu den basogintza eredu da, basogintza eredu intensibo bat, monolaborantzan oinarritutakue, kanpoko espezieekin batez be, ekartzen diez arbola batzuk euren artien genetikoki oso antzerakoek dienak, landatzen diez modelo agronomiko baten barruen, eta txandara iristen dienin dara mozten diez. Oso labur esan da. Guk proposatzen duguna da, 8 basuek, bertako espeziez osatutakuek, anitzauek egituran eta espezie konposaketan, eta mosketak itxen diez beti bakanketa bidez. Inoiz ez da baso dana soiltzen, eta zuraren ekoizpena besteko garrantzia dauko, gainontzeko ekosistema zerbitzuen hornikuntzako bai. Aipatu bida, basogintza eredu hau, ekonomikoki errentagarri xiala bai, eta gai dala, gaur egungo basogintzak eskaintzen dauen, egur hori eskaintzeko bai. Egoeri oso desberdina, batetik dau esan digun EAEko Kantauriar Isurialdia, eta hor monolaborantza da nagusi, eta eredu intensibo hau, oihartzun handixe da bilartzen basogintza eta eredu hori esparru honetan, krisisen dagoelako azkenengo urtietan, gaixotasun da izurriti dago kixonez, ero horren ondorixoz, baina gainontzeko ere mutan oso desberdina, Araban adibidez, oso baso garatuek dauko, ekoizpen gaitasun oso handixe, lur oso onak, eta esan digun dala leku bat oso emankorra. Hor guk defendatzen dugun eredu hau modu duren baten edo bestien jartzen da martxan leku desberdinetan. Naparruen bebai, Naparruen apur bat danetik emuten da, eta iparraldeko leku gehienetan bebai
lantzen da basogintza batez bertako espezieekin, eta modu askoz ez intensibo hauetan. Orduen, Euskal Herrixe bere osotasunien oso desberdina paisai aldetik eta kudeaketa aldetik. Arrazoie da, bertako espeziak egokitzeko gaitasuna ondixago daukiela, klima larrialdien edo beste gertakari, muturreko gertakarien aurrien, daukie resilientzia ondixago bat, hau zergatik, daukie oinarri genetiko aberatzau bat, aberaztasun horrek emoten dutzo berme bat, gaixotasun da izurrite desberdinen aurrien hobeto egokitzeko. Eta egonkortasun horrek aukeri emoten dabe bai, lehorte badatorren nien edo beste gertakari badauen nien, egokitzeko gaitasuna ondixo bat emoten duzko. Eta gaur egun, inoiz baino biharrezku hau da, erresilientzia hau bermatzia, mundue orokorrien oso aldakorra bilakatzen, geroz eta aldakorra bilakatzen da bienien. Bazkidetzak eundi gora daukogu, eunetik gertu, baina eundi gora. Kudatzen ditugu guztira bazkidien lurrek esango nauke 600 hektarea, baina orotara 1000 hektareatik gora, batzuk ondion bazkidetza prozesuen daz, beraz hori, 1000 hektareatik gora kudatzen ditugu eredu honen peien. Amaierara heldu gara, laster izango gara bueltan, badakizu informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian. Nasker taldearen bidelagun kanta dator orain, arratsaldona pasa. Orain, garena, ez gara izan.